Osasunaren mundu erakundeak esan da, gelako 2 pertsonek eskola jazarpena jasaten dute. Gure filmaren protagonista deitzen da Maren. Bere eskola egun bat ikusi ahal izango duzue pelikula honetan. Nola joaten den eskolara eta zelan pasatzen duen egun hori. Eta egun horretan zehar, hainbat gauza gertatuko zaizkio. Lehenengo zatian, eskola jazarpena zer den azalduko dugu. Nola jakin dezakegu gure gelakide batek eskola jazarpena pairatzen duela? Nola jakin dezakegu zelan gelditu egoera hori? Horren inguruan, arituko gara datozen minutuetan. Bigarren zatian, eskola jazarpenean agertzen den eskubide desorekaz hitz egingo dugu. Marenek bere buruari galdetzen dio, zergatik ni? Zergatik beti niri? Zer egin dut nik olako egoera batetan egoteko? Eta bera zelan sentitzen den ikusteko dinamika bat egingo dugu. Hemen daukagu Marenen motxila. Filman ikusi duzue. Lapurtzen diotena? Hauxe da, bai? Utzi digu gaurkorako, bai? Marenen motxilan sartzen dira bai, egunean zehar, aguantatu behar dituen irainak, mehatxuak. Eta, hoiek irudikatuko ditugu, pisu batzuen bitartez. Azkenik, 3. zatian, eskola jazarpenari aurre egiteko aurrera pausua ematera gonbidatuko ditugu ikasleak. Ezer egiten ez badugu, Marenek ez dio eutsiko. Zalatariak. Zalatari ez, kideak gara. Kideak zaintzea guztion ardura da. Danok aurrera pausu bat eman beharko dugu.